Eta italianotaz akordetan zara? Italiano, bai. Italiano kortik goitzi beratu ziren, soluetik. Gerria sartut eta los beterik olan. Koizute aldeatan. Bizirik eta gurama. Eta tia bat osan moja, Castro. Konbentu errei jotzin. Orduen etzi gitara torzirin bakotxa, hamen bizizan, osan, orduen tia, konbentu inarte. Eta amak eta tiak, goldua tanak hil, lumetu, te preste bezutzien. Eta eure soldaduek horretzerrinek duen solo izala babigaz. Akordan azan babat, teni bizirela danak. Jaten babatan entzan zetsu zen. Bertan, soloan. Eta botate zeren, albalantzeko platazko papelak. Zerrete da, girtzoan diri nien. Usine gozoa, antzar rubio. Guk usta egin zer da, bai, fumetxeroen rubio. Eta usinetzen. Eta jaten dauzela, gortan behieke joen, eta soldadueke, handauela, okelie, eta nire hon jakin bai, amake ulertutzen, niños, osantzon jefik, iru honginen, niños, eta beteto zirelako, eta babak ustin gana dueko izute hilen bien. Eurentzako. Eurentzako, Horzeke akortan az. Gero, jatan edote zeren batuten nolan, horitxe zindero nien joate ginen, altxek entzeukuen malarean dibeten sustrerin ondoan, silua. Da ara joate ginen nostuten. Errefugio modure ez da? Errefugio moduren. Horzeteko memorien, oso da nostutu ginen.